Pandemiak erakundeen asmo eta plangintza guztiak baldintzatu ditu, lehentasunak ezarri ditu, eta hoien artean herritar guztien osasuna bermatzeaz gain, ba, ekonomia eta enplegua suspertzea eta guretzat ba, inor atzean utziko ez duen gizarte kohesionatu bat bermatzea dira ba, lehentasunak, ez esan dudan bezala. Testu inguru zaila, baina Eusko Jaurlaritzak inoiz izan duen aurrekontu handiena aurkeztu du. Birgaitzearen alde egiten dezuten edo Jaurlaritzak egiten duen apustua ere argi islatzen da aurrekontuetan, eta gainera ba, Europatikan datorren Next Generation izeneko funtsekin bat egiten duen araudia, laguntza araudi bat egingo martxan jarriko dezutela ere esan duzu. Hainbat aldiz aipatu dugu Europako etxe bizitza parke zaharrena daukagula, eta bueno, ba, behar beharrezkoa dela bai irisgarritasun aldetik zein energia eraginkortasun aldetik, ba, bueno, asmo handiko edo ambizioko plangintzak aurrera eramatea. Beraz, bueno, gure ustez argi geratzen da Jaurlaritzak zerbitzu publikoekin duen konpromisoa, zerbitzu publikoak defizitak medio mantentzeko hartzen den konpromisoa, eta hori argi geratzen da baita ere garraio publikoaren arloan. Etxe bizitza politiken ardatza alokairua dela ere garbi geratzen da aurrekontu hauetan, eta bueno, ba, gure ustez hasieran esan dudan bezala herritarrekin Jaurlaritza honek duen konpromisoa islatzen da baita ere zure sailaren aurrekontuan, eta gizarte kohesionatu baten aldeko apustu argi eta sendoa gure